Bildurrak zara, gauian iratzarri, zure etxeko logela ilunian, zeren ote den jakin gabe, zeren ote den jakin gabe. Tarritu ere egin zara, aspaldiatzean utzia zenuen, sentimen hori zugan bilatzean, sentimen hori zugan bilatzean. Ze barregarria ola ibiltzea, zure urtetan sinisteak ere lanak ditu zeure izanian. Baina bildurrak bildur iraun, eta azkenian geldi-geldi uzkur eginda biltzara oian, uzkur eginda biltzara oian. Galde eginez arzaitzan zure loari, galde eginez eldadin egun berriari, eldadin egun berriari. Ze barregarria ola ibiltzea, zure urtetan sinisteak ere lanak ditu zeure izanian. Hanka bat lurrean, gure aitonak. Gure aitonak, hanka bat lurrean egiten zuen lo. Beraren bila etortzen baziren atzeko lehiotik hanka egiteko. Espainiako 36ko gerrate garaian, egun batean, Guardia Zibilek eraman eta jipoitu zutenetik, sozialista izategatik. Beste bi anaia eta herriko beste batzuekin batera, kamioi batean igoarazita, bazter batera eraman ostean. Amonak, izainak jarri zizkion, zituen ubeldurak onera ekartzeko. Larrutik ikasia, ez zuen bizitza osoan ahaztuko. Beltzune zainak ezereztu arren, oroimenean luzaro iraun baitzioten. Beldurraren gaitza ezurretaraino sartua zuen. Urteen buruan, jada gerrate ostean, gure aitona abere azoka egiten ari zen beste herri batera joana zelarik, eraman zituzten Guardia Zibilen kapitain Uraxe antxe, ikusi zuenean, otzikara batek zeharkatu zuen jipoia gogoratzean. Aitona ikustean, zuzenean, kapitainak beragana jo zuen bertatik. Haren aurrean azalpen bat eman beharrean. Gaur, hilda daudenez eta niretzako arriskurik ez dagoenez, esango dizu zeinek agindu zuen
egun hartan zuek jipoitzea. Pazifiko, alkateak, eta Obdulio, apaizak. Nigan etorri ziren, zuen izenak ageri ziren zerrenda batekin, denak hiltzeko esan zidaten. Baina nik enuena izan, errugabeen odolez eskuak zikindu. Eta esanien ezin nuela inorril alako arrazoiengatik. Balio duen gizona, ez esaten dakien, diote zaharrek. Eta amurrion berriz, más vale un día colorado que 100 morado. Ordainetan ordean, esan zien kapitainak, harin astindura jokatu beharra izan zuela ezinbestean. Bi haien egarria berdinduko bazuen. Jipoitu baino ezintuzte dela egingo, esan nien. Eta azalpena eman ondoren, urrundu zen beragandik gizonora. Gure amonak, zaku oialekin egiten zizkien arropak umei. Ez baitzuten, jantzi berriak erosteko dirurik. Txitxirio batzuk, garbantzo batzuk, kiskaltzen zituen zartagin batean, haien hautsa urari botaz, alaxe kafearen itxura emateko. Igandea zenean, izan ezean, orduan bai, bitxiak ziren ale beltzekin. Bitxiak, ez pitxiak, bitxiak. Bitxiak ziren ale beltzekin egindako kafearen usain gozora bilduko ziren. Ezkondu zenean berriz, ez zuen argazkirik atera nahi izan, egongelako paretan jartzeko. Plakoak jota, omen zegoelako. Bi masaiai sasai hobeak heltzen zirenean, bi masaiai guritu bat ematen zienean, orduan bai. Orduan argazki atera eta jarriko zuela. Baina berari, ez zioten behintzat hilea arrasmoztu. Kamioi batean igoarazita herrian zehar lotxan erabili. Beste bere lagunekin egin zuten bezala errezino olioa edanarazi ondoren. Eta horrekin gaitza erdira ekarria zuken. Gure aitak. Aitak barreka kontatzen zigun nola txikitan lurrera botatako zigarro mutxurrak biltzen zituen bere anaiakin. Tabako ondakin, aleaiekin, zigarroak egin, eta gero herrian saltzen zituela txampon batzuk ateratzearren. Baina Eibarren, fabrika batean hasi zenetik, ez zuen gehiago Salamankako bere herrira bueltatu nahi izan. Pobrezia, kusidade ederra, esaten zuen aipatzen genionean. Isilunean lotzen zelarik bihotza eta buruaren jabe. Bere butakan sendo jarria, albo banatan besoak bermaturik. Bere barrua elikatzen zuen egia horrek. Pobrezia, humilazioa, beldurra. Bere barrua elikatzen zuen egia horrek. Ezingo balio bezala jadanikekin bere gorriakin. Oroimenaren bidean jarrita berari zuzen begiratu arren. Mendian barrena, bidez gabiltzala, guri heltzeko ahali gabe, aditzen dugun zakur zaharraren zaun, zaunka. Urruna.
Zakur zaunkak. Zakur zaunkek iretzarri zuten etxaldeko anderea gauaren erdian. Arrotu zirenean inguru handena hartzen zuen isil handian. Beldurrak airean atera zenean zeote zen larderia ura. Topo egin zuen armak eskuan eskuargiekin, bazterrak miatzen ziren gizonekin. Sarritzazu, zakurrak, barrura, beste lakatu, egingo ditugu. Errantziolarik, zakurren uldarretik kendu nahian zebilen aietako batek. Bi omen ziren. Jetxi zirenak Bilboko trenetik Algortako geltokian. Haien atzetik atera zirelarik, behin begiz jo zituztenean. Eta batenak egin ondoren, haren lagunaren bila zebiltzan. Ukulu barrutik, esnebeiak atera zituzten, hauntzak, zerriak, horman eskegitako sardeak hartuta, belar piloak zulatu zituzten. Haien barruan gordea ote zen, alaxe jokatu beharra zuten. Eta haien kotxetako argizagiak piztuta, barazaren aldera bihurtu zituzten. Alferrik ordea, ezpaita alferrik ordea, ezpaita argirik gauaren errorik argituko duenik. Antxe bertan lotu zirelarik, inguruan zabalduak, zelatan, geldi, adi, arboladi, barruan gordeak. Ohar, itzalen ezeinik arari. Noizbait eguna urratu zen arte, argiaren zaurian bazterrak arinduz. Etxi emanez, kotxetan sarturik bertatik alde egin zutelarik. Beste ura, hanka eginean, baitzen ordurako gauean barrena. Kidea ordea, etxan dazetzen, lauzalatzean, hilotzean, balaba sartu zioten iesi zijoala ezker saietxetik, eta beste bat bertatik bertara bere burua bilatu zuena. Baina zuloz, egoki josita egon arren, ez ziren hase. Antxelurrean, haien aurrean, hilurrean, zegoen gizonari. Eskuburdinak zizkioten jarri, barruak eskatzen ziren osagarri. Ospitalerako bide osoan ere, begiak era horretan zituztelarik saritu. Eta bertan ere, ez zizkioten kendu, jokaldia alaxe zuten burutu. Behar bezala ikasteko edo, beharko zuten alaxe jokatu, begien aurrean zuten gizonaz, egiazki zirela azkenik jabetu. Eskubordinen ikuspen hori izango zuten hartarako ongarri. Zauri gorrian, hilarrian, zegoen gizonari egitea hori, errantzautan etxaldeko andereak, gertatutakoa gogora egitean. Baratzeko arbola buruen errukia galtzen ari zuen iluntasunean, eta haren hitzei samina zerien, zuzenaren egarria zerien. Aterpe bat galdegiten zuten gordeak izateko gure oroimenean. Hila dago, eskuburdinak kendu aldizkiozue, esan ziren medikuak. Aspaldi urik jaso ez duen, ganbara zarreko bazter batean utzia dagoen ontziaren ondoan, bildua duen kutsu lehorrean. Itzal xorrek agintzen zuten paseiotan barrena abiatu aurrean. Zaintari zinguratutako gela batean eduki zuten, bakardadean gauaren. Maister Zurtz, eguna urratu egin zen arte itzalak usatuz. Beldur baitziren, kideak azaldu eta askatzeko egin gote zuten.
iluntasunaren babesean itzalak bizi baitziren jalge minean. Biharamunean, isil handi bat edatu zen mendi zelaietan. Bidez bidez, idorrez idor, azkartze bat hartzen zuena. Bere baitan, arbola, etxea eta bihotzak lotzen zituena. Katagorrea, etzen azaldu, aritz ondoan aurrek utzitako intxaurrak biltzera. Bide ondo ikasi zuen baraz bastarreko bazter jakinera. Zur asko gordetzeko gero, inoren isileko zulo eginean. Ondoan bizi den atxoak, ez zion herrietarik egin oilar gazteari. Oizuen bezala, auzoaren baratzean sartzeagatik haren harto aleak janez. Horren ospakizunean, eltzerako bera aukeratuko zuela abisu emanez. Ezaina, zuen jalge auzoko itxuak ahoaren zulotik. Txu, bat, guria, zuri-zuria, argiaren orbana eragin zuena, aldi batez haren hobietan, begiaren ordaina unean emanez. Txu bat, ala jaina, argiaren orbana, begien ordaina. Itxasondon gertatu zen, aprilaren 22. Harri-larri, latzbi, Maldangora, Otoigorri. Egotzar, gordin bi, Maldangora, harin, haren unean ziren jarri, bi hortz, zorrotz. Bata, emana lurrari, bestea berriz hortziari, agirika zaionari, zuzen eta garbi. Lur honetatik ernamuinak sortuko dira. Agintzaren hitzak arrotu ziren arroan barrena, bihotzetan itxaropen hazia sortuz. Arrasberan barrua hartzen zien isilaren gaitza osatuz. Harri-larri, latz, bi. Haren unean, otoi. Eta gorri.
Demetrio. Ze izen ederra. Entzun utxean, Greziara narama. Bere bilobak, Demetrio gizon honen bilobak, Demetrio izenekoa bera ere, historia, bere aitonaren historia, gizon honen historia kontatu zidanean, berehala irabazi ninduen, berehala ikusi nuen argi bat. Eta Edipurekin gogoratu nintzen, Edipuren gaiarekin, Grezian baita ere. Egia jakitea zein ondagarria izan daiteken, ez da. Demetrio. Egun batean, ume nintzala, sukaldean sartu eta ezustean ama negarrez nuen topatu. Egun hartantxe, nire barruan piztu zitzaidan suaren garra, ezagutzen ez nuen aitaren gana, egunez egun azkartzen joan zitzaidan. Egun batean, hilko nuela, erabaki nuen arte. Ni jaio berritan, bataiaroko abizena eman da, Argentinara egin zuen gizonura. Ama herrian, lotxagorrian, bakarrik utzita, herritarren eta senitartearen gaitzetsi larrian. Lehendik ere, senar zenarekin, izandako bi seme-alaba aldean zituen alargun gaztea. Denda batean sartzen zenean, solasa eten egiten zuten, barruan zeuden beste andereek. Isilik iraunez, aldamenean, hitzik ere zuzendu gabe, bera dendatik atera arte. Utsik zegoen bizitzaren galdera egiten zuenean, umeekin bertara aldatzeko, ara aldatzeko, beti ezezkoa jasotzen zuen. Batzuk isilez, eta besteak okarrenak zirenak, haien barrua aitzakin merkean gordetzen ziotenak. Egun gaitzak ziren niretzat, senideren bat hiltzen zenean. Kalerik kale eta periodikutan jartzen zituzten hilo horretan, salatua ikusten bainuen orduan, neure egia denen begian. Ezberdina zela alegia, abizenura senide guztiek zutenaren aldean. Ez nintzela ezpal berekoa. Oharraietan, osatzen zuten urrenkeran, nire abizen hori orbana zen, besteen artean nabarmentzen. Nire zurtzak, mendu bat, zuelarik hartzen, ikusten nuenean neure burua bakar berezi. Zenbat eta luzeagoa izaten zen zerrendaura, orduan eta azkarragoa zen, nire zurtz horrek hartzen zuen mendua. Egun horietan, niri buruzko itaungorria aditzen nuelarik lagun ezagun herritarren begietan. Nire aurrean, ezertxo ere aipatu ezarren, bai bainakien ordurako jakin bazekitena. Egon batean, sukaldean sartu eta negarrez nuen topatu. Hilko nuela, erabakia nuen hartu. Erabaki hori barruan ongarri izan nuelarik, hartzen induen sugarri iluna onera ekartzeko. Baina, gutxika, mehatzari lan sariarik enduta, Argentinarako itsasontziaren pasajearen dirua osatu nuenean, abiatzeko eguna urrean zenean, gerratea piztu zen uztailaren 18an. Frontera jo nuelarik, Espainiako gerratea piztu zen. Frentera jo nuelarik,
alderdiko kideekin. Santander hirian. Dena galduta zegoen azken egunean. Santander hirian, batetik bestera sartzear ziren etxaiei iesi, erruan ziren pilatuak portuan. Ies egiteko itsasontzi baten galde larrian, han eta hemen aditzen ziren estanden, hotsen gorrian. Gure kapitaina hurbildu zitzaidan, lepotik helduz, bero besarkatuz. Azken agindua argi emanez. Batez ere, lelokeriarik ez. Eta hori esan da, metro batzuk nigandik urrunduz, pistola atera, lokean jarri, eta tiro egin zion bere buruari, zerraldo eroriz nire aurrean. Beste batzuk berriz, launaka, bosnaka sartzen ziren, kaiaren ertzean, uretarantz zuzenduak zituzten jipetan, dinamita kartutxuz ornitu ondoren. Metxa piztu, azeleregailua jo, eta irean gora ialgiak zirenean, uraren gainean, estanda batean lehertzen ziren, azken unean elkar harturik, buru agerturik. Urteen buruan, gerrate ostean, herrira itzultzean, nire bizitzako kale zaharra zeharkatzean, atari-zatari hasi zitzaidan, Argentinako gizonarekin nuen zorra, gogoan berritzen. Bahia Blanca, Argentina. Bahia Blanca inguruan nengoen. 77 egun iraun zuen bidaiaren ondoren. Eta gizona hantxe zegoen nire begietan. Arditegia zen etxalde batean bakar antzean. Arkumei aiztoz lepoa ebakitzen, ontzietan odola biltzen, hildo gorria isil zintzo, zen bihurtzen. Behin txikitan, Martin Osabak horixe ikustera eramanen duen, egun horretan hasi egin nintzen. Sakontasun bat bainuen irabazi. Horren aurrean ikarak hartzen zuen umea atzean, utzi nuelarik. Haren ordua, iritsia zuen. Gure arteko auzi zaharra bideratuta geratuko zen. Orduan ordea, ez uste batek jo ninduen. Ura, ez baitzen, hiltzea erabaki nuen gizona. Egun batean, komodako kaxoian, izaren artean ama gordea zuen argazkian, ezagutu nuena. Begirada sendo baten jabea, hire beltza sarria zuena, zuzen begiratzen zidana. Etzen gizon ura. Baina zimurrek, hildorik hildo jantzia zuten zahartu alako bat, hilea urdin itxure erkin. Alferrik eman ziolarik buruak agindua eskuari, elzi ezaion patrikan gordea zuen nuen burniari. Geldi, xorrean, lotu nintzelarik, haren urrean, eskuak ez zuelarik burni hartzeko egarririk biltzen. Haleko batean,
aita nuen gizon hark, nirekin hartu eta burua nigana zuelarik bihurtu. Ikaran burua lurrari emanez, bera gandik gordez, etorren nintzen bide beretik alde eginez. Aita nuen gizonura, ere mugabean bakarrik utzirik, odol isurkin gorrien artean. Lugo, as noizez, etxearen atarian, makila eskuan ematen dituen nire egunak. Jolasean ari ziren bilobak inguruan. Baina gauean, bakarri lotzean, Galiziatik etorritako gizonaren aurpegia mentzen zitzaidan gelako ilunpetan. Niri begiratuz, niri buruzko galdera berrituz, isilian barrura egiten zuen sarkin ekin. Eta laxe, nire izena bera zuen Demetrio bilobari. Galdegin nion eraman nintzan Asturiaseko mugan Lugoko Asnoizez herrira. Ikustea baita gizonaren pakea. Bestela ezin, baitu etxi, lurra utzi honean abiatuz. Azkenean, begietan izango nituen, azkenean, haren etxea, gizonark utzi zuen ataria, ogieren bidean herrira etortzeko. Behar bada artean, bizi ziren haren senideak ezagutuko nituen, nireak ere banituzkeenak. Baina, mugara, urrera ala, urduri jartzen hasi nintzen. Bularra estutzen zidan esku batek. Lugo barruan, sartzerakoan, muga igarotzeko unean, bihotzekoak, jo! Eta bertan gelditu nintzen. Orain hilarrian, nire abizena duzue harrian, berriro ere orbana denen agerian. Goroldio isila, ari zaitordea, ezari, haren babesaren errukian bilduz, berau osatzen, orbana osatzen. Eta aurki lurrak bere hartuz, izenaren jabe bihurtuko nau. Demetrio, ama, lurrarena.
Gogoan geratu zitzaidan Mallarmé poetaren esaldi bat. Tel que lui-même enfin l'éternité lui change. Nago, ulertu nuela. Duela gutxi begiratu dut norena zen esaldia jakiteko, eta hori seinale hona da. Eternite, betirakotasuna. Hitz hori agertzen da, hemen eta agian esaldi horrekin badu bat egite bat. Saiate, Leridako kuartelean. Hilaran geunden, eta Galiziarra, mutil jatorra, atzean nuen. Mendialdeko kuarteleko patioan, jantokian sartzeko aginduaren zain. Polizia Nazional erakundean sartzeko asmoa zuela esan zidanean. Aurreko astean etorriak ziren, kide berriak hartzeko deian. Areto nagusiko pantaila handian egiten zuten beharra azaltzen. Sutea piztutako etxean sartuz, agurea erreskatatu, ausardian jokatuz. Muga zeharkatu nahi zuenari, zer gerta ere paperak eskatu. Basoan barrena, taldetik berezita, galdutako umea, galdu zen umea, gauean aurkitu. Aurki, esan zidan, kuartela utziko zuela, ez genuela elkar gehiago ikusiko. Proba batzuk gainditu behar izango zituela onartuko bazuten. Ez bat ez bi, hor sartu behar ote duzu, atera nintzaion. Gaitzetxiaren kutsua zuten hitzen xakarrean hartu nuelarik. Agurraren alde, abiatzen denari dagokion bihotza agertu gabe. Langileak zapaltzeko erabiltzen dute. Jendea, jo, ka, goikoen alde. Hori esatean, haren begirada negana biltzeko egiten nuelarik. Alferrik ordea. Unean berean, burua saietxera xumeki eginez, begiak gorantz, nonbait jarriak. Aurrean, ninduenari itzuri eginez, xidor txekarra osatu zuten sehitz jalgi zituen ahotik. Isiltasunean urradura eraginez. No quiero volver a la mar. Txilibituaren hotxean, jantokian sarturik, mahai baratan, jarri ginelarik. Egun hartatik, ez dut ikusi, ez du jakin, haren berri. Baina inoizka gogoratzen naiz beragana, Galizialdean ekaitzaren gaiztuan, ontzia ondoratu, marinel batzuk ito desagertu egin direla, aditzen dudanean. Haren begira da, bilatzen dudalarik, berriro ere, hainbeste urteren buruan. Alferrik ordea. Saiatu horren ez dut nire barruan egokitzen. Betiko berean, iraundirau, burua saietxera xumeki eginez. Begia gorantz, nonbait jarriak. Aurrean ninduenari, itzuri eginez. Aurrean zuen mutil euskalduna, aintzakotzat hartzen ez duelarik. Eta orduan txe, jabetzen naiz, betirakotasuna zeote den. Non nahi izan da ere,
beti berean iraungo duten begi haiek. Haren ahotik seitz ialki egiten dituen une berean. Sidor xakarra osatuz isiltasunean. No quiero volver a la mar. Urren ez urren isten diren seiate barrua. Erabakiz. Lagun batekin egokitu nintzen, orain berri Bilboko kalean 9 egunez edukia zutena, hilabete lehenago ziaga batean. Begiak estalita, erdi ilunpetan, itaunketaren tarteak kenduta. Morta dela tarteak, aipatu nion, begiak irrian, izaki zitzaizkian. Unean berean hitz horiek sortua zuten kidetasunaren alde. Begiak dira hitzak eta leku berera eraman gintuzten. 9 egun, ez da lagun, esan nion, elkartasuna adierazi nahian. Halakoen ostean eskertzen baitugu urkoaren bihotz berotasun hori. Bertatik ordea erantzun berak. 9 egun eta 9 gau. Han barruan denbora egun K eta gau K zenbatzen da. Eta Bibliarekin gogoratu nintzen, hitz horiek jadanik antxe idatziak daudela, itun zaharrean euriteren berri ematen zaigunean. 9 egunez
eta 9 gauez egin zuen euria aterrik gabe. Badago bertso bat edo lerro bat, hemen hiri honetako poetak, Gabriel Zelaiak, eta berak esan zuen abein ideiak beti leku berean uzten naute. Eta hitzak beti norabait naramate. Aitortu behar dut, hitz hori nire kasuan behintzat betetzen dela. Hitz bidai batean, badira hitzak eta hitzak naramate Kanarietara, edo Asteazura, edo Andoaingo sukaldera, edo bestera. Hau da, Donostiako poeta honen hitzak betetzen direla. Olako zerbait adierazten da poema honetan, afarian ginela. Afarian ginela. Uale aditzean, begiak piztu egin zitzaizkion, gure lagunari entzun utxean. Uale, hasi zitzaigulerik hitza berritzen. 10 urterekin utzia omen zuen Ondarroako etxera itzuli zelarik. 10 urterekin utzia omen zuen Ondarroako etxera itzuli zelarik. Bertan bera, kalean barrena, eskaileretan gora, sasoi hartako bizitzan sartuz. Ez daki zenbat, armairu, kaxoi eta zenitarteko begitarte kutxun ote zitzaizkion gogoan izeki. Nire ahotik hitz jakin horixe jaso zuenean. Uale, esaten omen zioten, jadanik atzean utzia zuen arrantzaleen bizitza hartan, gurean zinturoi edo gerriko esaten diogunari. Eta arrezkero, areago nauba, uale horrek lagunari lotzen. Bizitza hartara, narama berarekin, eskaileretan gora, armairua, kaxoiak zabaltzen dizkit. Behin, irakurri nuen idazle bati, nola esaten zuen, poesia liburu batean maitasuna agertu behar du. Ezakit hitza edo agertu behar du. Eta komentatu nuen. Editoriari komentatu nion. Zipristin batzuk sartuko ditugu, amodio pixka bat. Orduan berak esan zidan, badago. Ja, eman dizkizenutan, badago. Bai, isilik lotu da. Ja, jazta, badago. Eta, hor geratu zen. Nola objetoak, gauzak, bere baitan esan nahi bat biltzen duten. Isilik lotu da. Eta isilik lotu da etxea dena joan zarenean, ni barruan bakarrik utzirik. Isilik bai, baina zain beterik. Isiltasuna zure itzuleraren itxaro baita. Eta orain, barruko gauza guziak zure begien bideak dira. Noiz bihurtuko.
Eta orain barruko gauza guziak zure eskuen bedeak dira. Noiz? Hartuko. Eskerrik asko, zer baino lehen, tortxagatik eta, saiatu beha. Urren arte.